Xanduli manduli kikiriki, eman gaztainak guri. Kaixo artistak, badakizue zer den gau beltza? Urriaren 31 ospatzen den Euskal Jaia da. Antzina, gure arbasoek gau berezia ospatzen baitzuten egun horretan. Gau beltza, neguaren hasiera iragartzen duen gau magikoa da. Beldurra pur bat sentiarazten digun gaua, baina era berean, festarako eta elkarrekin egoteko unea proposa. Aspaldiko garaietan, gure arbasoek arimen gaua deitzen zioten. Gaur egun, umeek kalera ateratzen dira, kanta tradizionalak abestuz, gozokiak edo gaietak eskatzeko. Adibidez, Ameriketako estatu batuetan Halloweenen, ezta? Baina guk urriaren 31 kalera aterako gara. Oso ondo pasatuko dugu sinduli manduli abesten, adibidez, begiratu Amurrion. Nola egingo dugun, eta zuk nola? Informazio gehiago? Behean, beste bat arte... Xanduli manduli kikiriki, eman gaztainak guri.